EH Bildu da, eta argi dioki, PP, PNV eta UPN ordezkatzen duten eskuineko politikari aurre egiteko kapaza garen alternatiba bakarra. Gu bakarrik ez dugu kritikatzen, era berean sinesgarritasuna izateko alternatiba jartzen dugu maiganean, hor dago aldea, eztabaida proposamenak eta anistasunaren alde borrokatzen dugu beti. Gure erakundeak erabakitzeko eskubidea bultzatzeko palankak izatea nahi dugu eta beraz, eskubide demokratikoak eta sozialak lehenetsiko dituzten gobernuak osatzeko herritarren babesa eskatzen dugu. Euskal Herria Bildu delako horren berme bakarra. Demokraziari leioak alderik aldi zabaltzeko garaia heldu da. Justizia sozialari, herrien eta herritarren eskubide politiko, sozial eta ekonomikoei leioak zabaltzeko ordua heldu da. Aldaketaz ari gara, baina horrekin ez dugu esan nahi bai Barakaldon zein edozein lekuan gobernu kolorea aldatu behar denik. Benetako aldaketa, aldaketa erreala, posiblea egiteko Euskal Herria Bildurekin kontatu behar da. Egoera injusto honi, buelta emateko Euskal Herria Bildu aukera bakarra delako. Bai oposizioan gauden herrietan, zein gobernua ardura dugun lekuetan, hori demostratzen ari gara.